Zinemaren alde ilunena gustuko dutenek, hitzordu garrantzitsua izango dute uztailaren 13an, ostiralean Bermeon. Izan ere, bertan izango da Gorefest jaialdiaren 18. edizioa. Aurten, jaialdi horren protagonista garrantzitsua izango da Asiako terroresko zinema. Mundu guztiko film laburrak eta zinema alternatiboa izango dira ikusgai, Spookyferia Productions elkarteak Bermeoko udalaren laguntzarekin antolatutako 18. Gorefest jaialdian. Aurreko edizioetan bezala, terrorearekin, gorearekin, suspentsearekin eta umore onarekin gozatzeko aukera izango dute bertaratzen diren pertsona guztiek. Sarrera 4 euro izango da. Gorefestaren 2018. Urteko edizioa, uztailaren 13an. Iluntzeko 8:30 hasiko da Nestor Basterretxea aretoan. Eta 12 laburmetraien emanaldia izango da. Fran Mateuren Hidden Devil, Inigo Atzaren Futuro, Rubin Steinen Neron, Juan Luis Moreno Someren Last Memory, Pablo Pastorren Bye Bye Baby, Sergio Morcilloren Gotas, Rubén Pérez Barrenaren Rewind, Juan de Dios Garduñoren Fe, Fran Parraren Ángel Caído, Lucía Fornerren Marta, Silvia Conesaren Stronger eta Rafa de Engraren Justicia Justiciera 3, Kung Fu Karate Annihilator. Gainera, aurpegi ezagunak aurkitu ahal izango dira laburmetraien emanaldian. Ondoren, 11 inguruan, luzemetrai bat ikusteko aukera izango da bertan. Ez ustea mantentzearren, Gorefest egunean bertan, jakinaraziko da luzemetraia zein izango den. Spookyferia Productions elkarteak azaldu duenez, animazio aktoreek ere parte hartuko dute Bermeoko kaleetan arratsaldeko 7:00 aurrera. Txina, Japon eta Koreako terrorea oinarri bezala hartuta, Bermeon giro ikaratsua sortuz. Gorefest 2018 jakinarazten duen kartelari dagokionez, Iker Bengoetxea diseinatzaile bermeotarrak egin du.